Errezen bat amadilean abe kanpaiek entzute ziren, urrunetik ganera entzute ziren. Andrasko hil bazan, bi jote zituzen da, gizoneskue bada, iru. Dun, dun, horrek. Azkeneko nagozotxek. Umiena zan, txilin, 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 txilin. Jote bane, kanpaiek ba, repiki edo zaitzela zaitzen ziren. Orduan, enti horrogabizu egiten oain ez da zehatzen, baina enti horrogabizu egiten, pues, ibiltzen ziren, boste osei auzo, mutili gazteo jarri, eta, bueno, emendik gara daño, eta horti gorrea bateatek eta bestiek gara, eta... Hiltze zanien, ba hori, etorte ziren ba, parintiek eta etxekuek, eusokuek, eta danak antxe gaba pasetan. Gaugela ez zan, ba, gabien, ba, batzu punto, eta antxe errazu batzu nosi behin errazu, errazu edo horrelako, eta gaube pasetako, bakarrik itxi barik. Hileta bitiarte hortan, gorputza beti norbait egin nion behar zuen. Kandelak eta historia egin da bar. Hila, edo nondik ezintzan eman, herrira. Hila pasatako bidea, sagratu galitzen zen. Baina gurutzatzen bazinan, zurekin ezer ikustu gurek etzaukan norbait egin ere, jendia belaunikatu egin zen, eta kapelua kendu, edo zein lekutan lokatza bazen ere bai, eh? Maiak eote ziren bat ziren da beste ziren da, maiak zen gilitu, eta geho beste pareja o laukuak hartzezun. Eta han apaitzak be, bendizitua botantzen zuen berriz ere, eta segi. Eta emakumezkuak bere mantila hundituakin, segunda eta tercera. Bat, meza hautsa. Beste bat, aldareko argi batzuk edo piztuta. Eta beste bat, aldareko argi piztu eta kantoriekin. Diruna primerako ingo zuen, kajak eleanteago izango zituen, kampanak asko segitio jotzen zituen, mezare hobia amaten zuen, korubakin da, distintze joan bila. Eta gero, kanpaietan behigarte zen, hilako kanpaietan behai, primerako entierro esan erotzen, primerako esate zen. Da, ron, da. Primerako zen, klin, gau txeki bat. Ron, klin, azan primerako entierroen bizala. Elixen sepulture, agotxa bere sepulturiok izin du. Domeka guztizetan, sepulturiek kandela bat edo bigaz, dara botat izin du dirue. Saski txiki bat jartzen zen, gainetik trapu beritxakin tapatuta, han jartzen zen kandelak eta gauzek hildako ziarenak, eta itxe zen, behatzi urren asate zen, da gero urte beteen zeure duki bertzen duen. Elizen, sexto ure, han kandelak inda jarrita. Zer, kandela, la borobila, mia, lapitzen tamenekuela. Eta hoi pintze egin duan, eta hoi pintze egin duan, hola, piztuta, misa bitxartia. Eta hogeik egin behartzen duen, eta hei, amala hilabete nion nola izan zen. Hogeik egin behar nausia. Mantalin nion bihantzi, beltza, eta hon behartzen bai. Hogei hola, zeh amaten zen, hola, propio egiten zuen, bohioa bezalakoa. Astero, astero mazareko gila, arrautzak indi urtsi genien, da hori mazareko gila. Apaizari, bat hiltzen mazan, ogi bat hastien, da bi zemazien herrian, bi itxian, itxi baten, bi ogi. Bakoitza bera etxetan, jaiotzen zen, mehiko ba, otorriko zen, da beste hauzoko emakumen bat partera bezala o, launtzeko, o, eta etxian jaiotzen ziren, aurra jaiotzen ziren, gara jartan da. Gero ere bai. Mediku etxe atorri eta etxean bai. Oioan saltuak ez da izen baden bora. Oioan salda egin eta zuk jatzen nu salda eta gizonak olioa. Bata joa Albazan urrun gehunean. Jaiota zen, urrun gehunean ez bain, urrun gehun bai, eh?
Umia hilteko bildurra zegoen. Eta bat aietuk ezan. Egoa ditxarra hor zegoen, ona bat zegoen. Bat aietuk ingartzen. Horto, napaiz egin zuen uste. Bat aietuk. Ez, etzan gutan ama, etzaz. Atxa, eta zeak, padrinuak. Ama, zaniatzen zanian buskat, elizan zartzen da. Ordura arte, amak ezin zeiken etxetik urte. Eta urtean bihero bat zeban, telia buruan ipinitza esate zeben, hori ni akordau ez nahi zitzen, baina esate zeben. Neuk ez deten, baina nik haitue dola alena hori emakumea. Teliatu, telia bat hartu burun eta juntzala batza. Ez da gina pa, ez detzai telia beti, eta telia hartu eta. Atea bihero bat mazun, telia buru jarrita. Hori, esatu da zuzok? Ben? Bai, Umea pixka-pixkortza zanean, inguruko emakume guztik biltze zian. Eta orduan jartzen gendun merien da. Martu pilak esatzen zuen, bai. Hori esatzen egun, batiue. Ah, atxolorra, bai. Ba, aurra jatio, eta handik amosteunea, hola. Aurra, bai, merien da, bauzoko emakumea bitzegin dana bildu. Eta... Merien da, zietzen zen, atxolorra, bai. Ubiok izabana merien di, egun da bestia zorzeruan. Hau, fruko, Andrea atzo usti etortu ziren. Merien da zen, txea. Bixita ite zuen, aldeizu bematzen zuen, gauza ite zituen da, atxolorra. Bai, ematen zuen, altzuena, batzuk ematen zuen, bestiak ez, altzunak, bai. Erropatxua, diru bau, dana egitzen zuen, zorze. Egizan hitzak jaten emakun, mila bakarrik. Ta gehoi rintzikatan ebiltzen ziren. Bai, dudikan gabe importantzi ikaragarria ematen zizadion hezkuntzako ehunari. Koizet, edeskizure, abarra galde hortareo, behatzi galde hortate getxe bazkari. Soinu joz eta txafu gokin daula, banoiz, hor gara izan ez apresela. Da urdun hartu kolior eta gauze guzie, da dena hartu eta harregoa gehi, motilean itxia bazkaltza. Angeatu bertzen duen da. Urdun gara hiertan ala usatzen zen, harregoa usatzen zen. Da, koartu hon bat egertzen zuen genialmente, neskak, zetorren basarri da. Arten karrete egitzen izaten, da irigin gurdin iotzen zen. Ematen zituen irigek dotore. Baineriak, altzuna, batzu dozena, bestie bi dozena terdi, hola, eta geho barren gerropak, kamiso jegetoik, dozen erdila, mantelak, dena prepatezen. Niko dena neonek irekin. Eta hor duen arreua hundi jozuenak jartzezun eskabartia bezala itxian, eta launa jutezien uikustea, hoi guatzen ez di. Salam! Zabal-zabalin da zitzutzen guztiik, hankarri zabalduta. Jendeak ikusteatik ze horreo zen duen,